Arrantzaleak, enbarkatzera badaukagu hemen Pasajes eta Bermeozen lanpostu batzuk, 58 bakarrik, patroia 500 edo 200eko GT titulazio eduki behar da. Gero lehenengo ofiziala, engrasadorea izango da, berdin ez dakit, 200 edo 300 kabaioko potentzia titula eduki behar da. Eta gero marineroak ere bai, kozineroren tituloa bakarrik behar da, zeratik eta pabelloia britanikoa da. Orduan, kozineroren tituloa beharrezko daukitea haigieneko online kurso bat, 30 uste dut euro kostatzen dagoela, edo 30 minutu, baina, bueno, soldala dire, 6.700 patroiak, 300 euro segurazioa atxeko, orduan guztira 7.000, lehenengo bizela uste dut 4.700 eta gero beste 300 segurazioa, totala 5.000, gero motorman engrasadora daukagu 4.000 euro eta 300, uste dut 4.000 eta 300 edo 4.000 eta 500 ez, galdetu, kontratatu kandinaren bulegoa, zegita, 32 lanpostuak zarazen ari gera, 8 itxasontzi dira, itxasontzi guzti honek dire seguritatezko itxasontziak, eta orduan, egun berdina hemen Bermeo eta Paseako pasea aukiko dugu, eta gero ingelesa oso garrantzitsua da, subscribe, like, eta gero marineroak euki behar dute, adibidez, 3.000 eta 50 uste, eta gero 300 segurazioa edo 3.400 eta 50 eta 300 segurazioa, eta gero kontratuak izango dira itxasontzi guztietan, izango dira hilabete bi itxasontzitan, gero hilabete bat etxean, eta orduan rotazio egingo dugu, 32 tripulazioa egingo dugu, eta beste, 32, eta gero beste 16 etxean, orduan guztira 58 lanpostuak edukiko dugu, atzo atera da proiektu hau, eta ia orduan atzo ere, zarazen badugu, lanpostu eta rotazio guztietan, mesedez pasatu WhatsAppeko grupo guztietan, eta eskerrizka zure denboratik, Pasaje eta Bermeo, zengoria baseak, eta bueno, arrantzale guztiek legura oso lanpostu honek, mesedez ingelesa ikasi eta kontatu kandinari. Eskerrik asko.